Kaixo lagunok, aurten Barakaldon udaleku berezi batzuk antolatu dituzte, argazkilaritza, irratigintzan, bideogintzan, bideojokoen sorkuntzan, musikagintzan, antzerkigintzan, beraz zuen gustokoak diren gaien inguruan. Bertan ekintza desberdinak egingo dira, eta udalekuetara adituak eta famatuak gerturatuko dira beraien esperientziaren berri ematera. Beraz, animatu. Buah! Ze udaleku interesgarriak, lagunei abisatu behar diet! Ikusika da udaleku berri honen izena. Uztaiak 5-tik 16 izango dira Barakaldon, eta 10-12 urte bitartekoentzat izango dira. Bertan komunikazio eta sorkuntzarako ekintza pila bat egongo dira. Jarraitzen ditugun influencer hauek bezala, gure istorioak interneteko plataformetan zabaltzen ikasteko. Ez duzu aitzakiarik, eta etorri udalekuetara! Eta izan sortzaile ikusika udalekuetan.